Kaixo, gaur faktore komuna ateratzen ikasiko dugu. Orduan, zer da hau? Fijatzen bazarete, lehenengo adibidean, adibidez, ditugu bi monomio, bai? Bi monomio, da polinomio bat, bi monomioz osatuta. Orduan, fijatu behar gara, ia monomio bakoitzean zerbait dagoen besteetan berdina, bai? Orduan, adibidez, fijatzen gara, daukagula lau bat, eta bigarren monomioan beste lau bat. Hori da komunean daukatena, bai? Eta orduan hori atera alda kanpora. Zer esan nahi dut kanpora ateratzea, zer esan nahi dut horrekin? Biderkatzen jartzen badugu, eta lehenengo monomioan lau bat kanpora ateratzen badugu, geratzen da A, eta bigarrenean B bat, gero guk biderketa hau egiterakoan, lau biderra da lau A, eta lau bider B da lau B. Bai, konturatzen zarete gauza bera dela, beste era batean idatzita. Bale. Hau zertarako erabiltzen dugu gero, zatiki algebraikoetan adibidez, simplifikatzeko, zatikiak simplifikatzeko, edo beste hainbat gauzetan. Bai, gero jarriko dizkizut hemen adibide batzuk. Non erabiltzen den. Beraz, aurkitu behar dugu, zer dagoen en komun monomio guztietan. Bale? Bigarren honetan, daukagu A karratu eta hemen A, B. Beraz, ateraldugu A bakarra, A bat. Orduan, lehenengo monomioan A bat ateratzen badugu, beste A bat geratzen da, bai? Ze bi zeuden, A karratu. Eta bigarren monomioan geratzen da B bat. Bai? Eta gero, ondo egin baduzuen konprobatzeko, egin biderketa, A biderra A karratu, eta A bider B, A B. Ondo egin dugu. Urrengoan, zer atera aldugu? X bat, zer daukagu, 3x, hemen 2x eta hemen x bat. Bai? 2x esaten dudanean nahi du esan x bider x dela, Orduan, x bat ateratzen dugu kanpora eta lehenengo monomioan geratzen dira 2x, x karratu. Bai? Gero, 2 bider x, bakarra atera dugulako, eta azkenengo horretan, 5 bat. Urrengoan, hemen, zenbakietan lehenengo. 12 eta 8an zerbait daukagu hor amankomunean, nik 12 idatzi aldut lau bider hiru moduan, bai, ezta? A berriru, B berri. Vale. Eta 8 idatzi aldut lau bider bi moduan, bai, bidera karratu, B lau. Orduan, lau atera aldut bietan, bai, eta zer gehiago, bi akarratu, bai, hemen daudelako 3, beraz, maksimo bi atera alditut, bietan, eta zenbat B, bi B, bai, hemen lau dauz, orduan bi soberan ditut, bai, 3 atera alditut, 3 B, ez, hemen ez dauz, bale? Orduan, maksimo bi atera alditut, bazten gara, esan dugu aterako dugula lau bat, A karratu bat, eta B karratu. Orduan, lehenengo monomioan zer geratuko da? 3 bat, A bat, eta berik ez. Bai? Bi daudelako. Ken, laurik ez da geratuko da bi bat, A karratu atera dut, eta B karratu geratuko zait. Bai? Venga, eta ja, bosgarren adibide hau askoz ere errezagoa izango da. Zer dago amankomunean? I bat. Bai? Beraz, I hori aterako dugu, eta barruan geratuko zaigu menos A, gehi, B, ken, D. Bai? Oso no. Orain, zertarako balio du honek, bai? Zertarako balio du hori egongo zarete galdetzen, bai? Orduan, adibidez, zatiki algebraikoetan, imaginatu hau daukazuela, bai? Hemen,
Zerbait egin aldugu hemen, simplifikatu aldugu ez, batu alditugu bosta gehi bost be, ezin dugu batu, akarratu gehi be, ezin dugu batu. Zerbait simplifikatu aldugu ez, baina bai atera aldugu bost bat zenbakitzailean aman komunean, bai, bost aman komunean dago, eta geratuko zaigu a gehi b, eta izendatzailean atera aldugu a bat, bai, eta geratzen da a gehi b, bai. Orduan, a gehi b eta a gehi b kendu alditugu eta emaitza izango litzateke bost zatia. Hau adibide bat. Beste adibide bat. Hemen jarriko dizuet, m karratu ken mn, eta bean m karratu ken n karratu, adibidez. Hemen, zerbait egin aldugu, m karratu eta m karratu kendu aldira? Ez, kontuz. Batzen eta kentzen daudenean ezin da simplifikatu, bai? Bakarrik bidertzen gaudenean. Kontuz eta blokeka, bai? Hau guzti hau bloke bat da, eta hau guztia beste bloke bat, gogoratu hori. Bai? Hau errore tipiko bat da, m karratu eta m karratu kentzea. Zin dira kendu. Kontuz. Bai? Orduan, hemen zer egin aldugu konturatu behar gara, m eta m atera aldugula aman komunean. Eta geratuko da, m ken n, bai? Eta izendatzailean geratuko da, ze formula da hau? A ber, da identitate nabarmena. Bai? Ez baduzu ikusi bideoa, nabarmena. Ez baduzu ikusi bideoa, ikusi mesedez, bai? Da hirugarren formula. Eta hau geratuko da, m gehi n, bider m ken n. Bai? Kasu honetan, simplifikatu alda m ken n erekin, eta emaitza izango litzateke m zati m gehi n. Bai? Gomendatzen dizuet ikustea identitate nabarmenen bideoa, eta bebai zatiki algebraikoena, bai? Zatiki algebraikoen bideoak. Eskerrik asko horregoteagatik, agur!